Lagune lokalera joan eta inor. Kalera irten eta jende interesgarrik ez. Gaztetxea itxita. Konzentraziorik ez plaza. Bakarek nago. Ez daukat inor inguruan. Perfecto. Poesia hau gatzi ezaket. Ba, betianik gauzak okurriu eta gauzak astu. Ta okurriu eta astu, ta okurriu eta astu. Buru etorri eta astu. Ta orduan behin esan hori, ba, hau da nahi, atzin biot. Eta orduan hasi nintzen idazten, okurrien txaten gauza horrek. Hori, bakarrik idatzi, ba, papelian idatzi, da jazta. Eta gero, egun baten entea nintzen, idazten egun hori, poesia izan, alzala izan. Osa, poesia forma altxakola emun, eta zin nintzen poesia forma emuten, eta poesia forma hartu duen, eta oin poesia da. Ideia, osa, etzan, benga, ingu poesia zede baten eta ateko, osa, poesia daku, eta, osa, guk ez dakik batzen dian, instrumenturikola, ez dakik ez gitarria joten, ez dakik ez bajurik, ez ezbe, bueno, dik txirulia joten dut, ja, eta gaitia, baina, ez dakitzu, osa, ez gukan grupo bat iteko, baina, esan datzen dian, ez dakit, abetikoa, ba, guruzu, ideiak bota, zuk, guruzuna, jentia iesan, baina ez da urteten kalea eta jentekin behar bain, zatik, jentia, zein jatipo hau, baina itxosu poesia batzuk, ez, eta zede baten, eta jentiak, ere, entzuten badau, ba, hoxe, tatzen dian, jarrengo poesia formatuan. Zer espero duzue? Poesia honengatik. Zer espero duzue? Gugatik. Aspertu eta zendetelako etorriko zineten, akaso? Edo hemen ere aspertzea helburu duzuelako. Digo, txikitatik, ba, guri irakutsi gozku bina, guk ikusi guna behintzet, nik ikastolan ikusi nuena, izan zen, ba, poesia konkretu bat. Horda, nik pentsaien nuen, poesia sakarra zala. Gero, apatean, lagun batek erregalau noztan, bueno, erregalau ez, emun noztan Eduardo Galenon liburu bat, eta ostaroi poesia, eta ba, gauza, era polit baten idatzia, baina eduki batekin bebai, eduki hola interesantia, eta errealidadeakin, errealidade sozial batekin, erlazinioan dauena. Zu gauzatzu jan egin bozu, ba, gero kaka itxosu, ba, nik hori irakurritzen nuen, eta gero oin kaka itxot, eta kaka da poesia hau, metaforikoki, eta uxe, ez dakit zedan, oza, ez da kultura sozial eitean noia, baizik eta inikiot, eta gero hori inlekegu etiketau alde baten obestia, no? Nik uste dut gizarte kritika ez bago, ni zurekin egin zenako poesia. Ni behintzet, Ni behintzet, nire motibetxen ez da hori da. Kritika hori, eta gizarte esatia hori dan da. Ezta, patriarkatuaren lehioa bada, beste genero guztien lehioa, bagina da. Gizakiaren lehena eta unibertsalena. Bertatik lehen aldiz begiratzean irteten gara mundura. Nik uste dut bai dakula, gauza asko, komunitatik bera botateko, ze larrei emutu esku jaten eta komida basura izaten da gizena. Geixen konsumiten dan kulturia guztiz koherentia da gaur ongo gizarteakin. Eta gaur geixen konsumiten dan kulturia ze esaten dau? Ba, esaten dau gauza asko, baina beste gauza asko ez. Eta ez dauen esaten gauza dira, justo errealitate sozial baten ingurukoak. Ez ki horretin, nik uste guk iten duenak ona dako dakola testua eta esan ditzen dela gauzak ondo esan da. Ez dela... Abstraktua? Ez dela hain abstraktua. Zuk esaten mozu... ez da gehi, argia piztu da... Bai, argia piztu da, eta baten dako da hau, eta besten dako da bestia. Osa, bakoitzak gure hauen eran ulerketan dago, baina nik uste zure poesiatan ona dela da testua dako, argumentu dako, ondo botata, eta gaina dako metaforak, osea, da, azkenean dana apur bat, eta baita da politia, unkigarria, eta ez da gitzu, osea, artia da. Zu ere beharrezko zaigu horretik, poesiek ez baitute mundu aldatuko, poesiek zatarra dena edertu bat dute, eta ederra dena zatartu, besterik ez. Nigurot oso modestu izan, zatik, ezke benetan ez dut konsidea egiten, bape eroiko egiten duna, zatik, eta ja igual hau esatien ja eroia bihurkutan, esatik, klaro, larreko modestua zela nahi zen, bitu zelako modestua, eta oin eroia, baina bio dena esan da, oso zamurra da, oitxe zamurra da. Kapasa baldin baza, itxe oso, zedia graba itxe oso, faren za konzertuta botatzezu poesiak eta ondo pasa jendu zu, bain. Te digo, ondo pasauta nire bai, baina, oso, konpareuta benetan gizarti aldatzeko inbidian gauzakin, hau, oso, nik ez to konsigeien importantia, ez dakit, jente asko da bildako, ez dakit, behan denpora libria sakrifikaetan, ba, adibidez, astero, o egunero, asanbladatan egoten, reale sozial bat aldatzeko,
mundu hobi hau baten bidian, erabatea esateko. Orduan, horrekin konparauta, holako gauzak itea, da burgasaren gaurdiko estula. Ez da, bueno, Antzaren. Hoi da, antzaren gaurdiko estula.